neguan eta asian ematen dute. Negua berriz Afrika eta Asiako hegoaldean ematen dute. Euskal Herrira datoz, Zairengana edo Gambiatik 5.000 kilometroko ibilbidea eginda. Kukuak krisiun kolorea marrado zuri betxadu gustana ikusteko aukera izaten dugu. Inoiz ez herriro baina batzor zelaiaretan ikusi eta entzun aukera dugu. Denetari jaten du, batez ere itxeto. Euskal Herriak baina munduak zelatatzen ditu. Ari bat baino gehiago kontrolatzen ditu. Hortan egiten duen ermetazoria generalak egiten du abiatu. Aldiz errepikatzen du abiatu. Arrautzen kolorea eta tamaina aldakorra dira. Txertaren abian pintzen baditu berdea eta txikia dira. Izango diren abian gozia eta pizka bat handia. Zati zorian berriz zuri-zuri. Normalean arrautzak bestean baino asko arinago jasaten dira. Hiru gramotako kitok umeak ditu, gabia garbitzen hasten da. Ipurdiaz baliatuz, arrautza guztiak kanporatzen ditu eta bakarrik geratu arte. Ondo hasteko, ondo umeak, ondo ikambiazuzte. Osoaren azten da, bere guraso den handiagoa egiten da. Laster abitik zuhatzen agatara joaten da.
Bi eta hiru. Txalo bero bat.